Kaixo, egunon guztioi eta ongi etorri Adin Berri saiora. Adin Berri telebista saio honetaz haratago, badakizu zer den ezta? Adineko pertsonen bizi kalitatea hobetzeko Gipuzkoako Foru Aldundiaren estrategia da. Horregatik, ongizate fisiko eta emozionala hobetzeko saio honetan adineko pertsonekin ariketa fisikoa eta meditazioa mindfulnessa egingo dugu. Guk pantailaren alde honetatik eta zuek zuen etxetatik. Zer? Animatuko zaret ezta? Goazen beti bezala Inigorekin ariketa fisikoa egitera. Egunon zurine, egunon dan hori. Ongitorri, gaurko honetan ez du biliko elementurik, nahi bada aulki bat, badazpadan, nahi badau nik engoten ariketa jarri txeitzeko, eta betiko modun urbotegin txiki bat. Hau pasuek, ongitorri dan hori. Gaurko honetan, indar ariketa egingo, indar zirkuito bat, hasiko lepoko lan horreaz, eta gero sorbaldak eta hinkak apur balantzen, eta zelan ez, betiko lez, behitxik eta gorarte, esku jarri mokorrin, hinka bat atzin, venga, guazen. Oso astiro, aldatu, hainka bisa batera, bizkarra beti zuzen, lagundu eskukin, venga, aurrera. Binaka, bi, erdire, bat, bi, bat, bi, bat, bi askanak, bat, bi, bat, bi. Bertan, aurreratu bizkat, zabaldu bat, bi, hiru, lau, bost, altzerantz, eta aurrera, bat, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo, hainkak zabaldu, mokorra baino zabalagoa, buru beti erdixan, ukondu gora, hor. Venga, guazen, hor. Oso ondo. Esku zorbalda, motz, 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 venga, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar, bestera, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar, bisa batera, bost, sei, atzera, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, eta honen gau, bat, goitxik zabaldu, eskerra, eta aldatu eskuma. Eskerra, eskuma. Eskerra, eskuma. Bi askanak. Oso ondo, askatu. Askatzen dugu goreskuk. Eta hona hasiko aukondu gora. Barrutik eta kanpora zabaldu. Hor. Ba. Ba. Luzatu tope. Hori da. Ba. Askana. Eskuk zabaldu. Gogor. Gora. Bi. Hiru, lau, bost, zazpi, oso ondo, zortzi, behatzi, hamar. Askatu, esku jarri mokorrin, eta buruaz, hasi behitxik, astiro gora, baja buru, gorarte. Azkena, eta hon eskerra eta eskuma. Bat, eskerra, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo. Hasikoa sorbaldakin beroketa hori etxen, eta ja beroketa ariketa izango zen. Esku jarri mokorran parin, eskuk zuzen, oso gogor, tentzinoi punto bateaz, eta dengo hartu arnasi, botata, gorarte, eta askatu. Besuk oso gogor, hartu arnasi, pa. Hartu arnasi, bera, guazen, ba. Eskatu, guazen. Besuk oso gogor, hartu arnasa, beste bat. Oso ondo. Hasikoa, buru asko katzen apur bat, esker eta eskuma, inolan, lateral, oso astiro. Besuk tentzinoi puntu horretan. Hori da. Nahi bada apur batein. Bale. Hona hasiko naz indarrarik eta basartzen. Jarrikot eskerreko esku nire eskerreko aldin, beti vertikaltasun hori mantentzen, hola nein baik,
eutzi hor, eta bertan, bultza buruaz eta bultza tope hori eskuaz. Gertu, bat, bi, hiru, lau, bost. Askatu, bultza buruaz, bat, bi, hiru, lau, bost. Venga, topera eskerrerantz, buru hori, hiru eta azkena. Bat, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo, askatzen dut, eskumako aldera, eskuma, eta tope buru, oazen, bat, bi, bost. Askatu, sekule ardatzetik ez urten, oazen, bi igarri tentzinoi puntu hori, bost, askatu, hiru eta azkena, oazen, bat, bi, hiru, lau, bost. On jarriko eskukatzin, atzamar puntekin, eskukatzin, eta atzerantz, bale? Ein indarra atzerantz, da gu ardatzetik urten bai. Gertu, oazen, bultza atzera, bi, hiru, lau, bost, arnastu, oazen, bat, bi, hiru, lau, bost, hiru eta azkena, bultza atzera, oazen, bat, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo, honengo kopetan jarri eta aurrerantz. Gertu, oazen, bat, bi, hiru, lau, bost. Askatu, aurrerantz, bale? Indar hori, gertu, bat, bi, hiru, lau, bost. Askatu, hiru eta azkena, oazen, bat, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo, askatzen dugu apur bat, berri zengo hau, ultrago txiki bat. Venga, danok ultrago txiki bat, nahi da benak ariketa guztik, jarritxe. Zutik, zein jarritxe. Eskerretik aztengaz, gertu, oazen, bultza eskerrera, bale? Tope eskerrakin, bat, bi, hiru, lau, bost. Hartu arnasa, vertikaletik urte marik, oazen, bat, bi, hiru, lau, bost. Askatu, hirugarrena. Bat, bi, hiru, lau, bost. Beste aldera, eskumakin, igarri tentzinoi puntu hori, oazen. Bat, bi, hiru, lau, bost. Askatu, bat, bi, hiru, lau, bost. Hiru da azkena, bat, bi, hiru, fuerte, bale, oazen atzerut, atzapar puntekin eta burua atzera indarraen, gu vertikalin eta atzaparrakin tope hori, oazen. Bat, gogor, bi, hiru, lau, bost, askatu, berriz. Bat, bi, gogor, hiru, lau, bost. Hartu arnasa, oazen. Bat, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo, askatzen dut, oazen aurrera, jarri hor tope, oazen, bat, bi, hiru, lau, bost. Askatu, buruaz aurrera, tope hor, oazen, bat, bi, hiru, lau, bost. Askatu, gogor aurrerantz, askana. Bat, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo, askatzen du, lepo hori, askatu zorbaldak apuru bat, eta hona hasiko gara, nahi da benako nekariketa danak ein pixuaz, bale? Aldotein, ez nekaja bateaz, edo bikin, bale? Guazikoaz bakarrik, eskukin, bale? Iselako elementu barik. Bat eta bat hasiko na, nire biztin parea, eta horrengot gurutzatu. Venga, oazen, gertu, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Oso ondo, askatu, honengot. Bat erdire, bi erdire. Gertu, oazen. Bat, bi, hiru, lau, bost. Hau egin alda, ez nekaxa bi, urboteia txiki bi. Azkenak, oso ondo. Bat luze, honeskumakin hasi, oazen. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar.
berri zabaldu, guazen. Bat zabaldu, bat aurrera. Bi zabaldu, bi aurrera. Hor. Beti, ardatzetik urten barik, vertikala zuzen, guazen. Hor, ba. Hor, bi azkenak, bat, bi. Onaziko gara eskerraz, eta gurutzatu. Erdibidin gurutzatu. Guazen, bizkarra zuzen, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Berriz, oazen zabaldu, igarten daia hor, sorbaldetan hor lana, eta aurreratu. Zabaldu gogor, tentsioi puntu on batekin, bezu gogor, hor. Zabaldu, aurreratu, bi askanak, bat, bi. Askatzen dugu hor, askatu sorbaldak, igarrien bide, berotasun puntu hori, igarriko berotasun puntu hori, eta jarraitzen dugu berriz. Engotena da, abiadura altza, bale? Aleginduko na, pixkat, tentsioi puntu hori, bizkorragoa izati, bale? Lehen astiro jungaz, on jungoa, beste hiru itzuli nahiko bizkor. Venga, eskerra goxan, gertu, guazen. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, oso ondo, askatu, erdi eta erdi. Bat, bat, bi, hiru, hiru, lau, lau, bost, bost, sei, zazpi, zazpi, zortzi, zortzi. Oso ondo, gora eskumakin, venga, guazen, gertu, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Berri zabalera, erdi eta erdi. Bat, bat, bi, hiru, hiru, lau, lau, bezu gogor, bost, sei, zazpi, zortzi, eta azkena, eta hirugarren itzulixe, gertu, bizkarra zuzen, hartu arnasa, guazen. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Ei, zabalera, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Bale, askatu, askatzen dugu hor, oso ondo. Urrengo ariketi izango da, eserialdi txiki bat, gehi eskuk aurrerantz. Bale? Jarriko naz. Nere horpuk, horpun zabalera, bai, hau izango zen, nere aldakin parera, horpu jarrikot nere sorbal lanparera. Eta puntak apur bat kanporantz, bale? Belaunapea apur bat kanporantz. Nahi da benak, bera arte. Nahi da benak, aulki hori kutu arte. Bale? Ariketa horrengo. Tengoteana, bertotik, eskuk luzatu, bale? Ontsein duen ariketa puntu horretara. Eserialdi bat, aldabenak aldabena. Hau, nahiko eta soberan. Da alba da, hor, eta gora. Ezin bada, aulki batekin be, aulki berten jarri, aulki ikutu, ora. Aulki ikutu, hor. Bale? Gertu, 30-ko, behin askatu apur bat, egin ariketa hori, aproba batzuk egin itxin, belauna kanporantz, inkusi ondo itxen dutela, aproba, ikusi zelan, bizkarra beti zuzen, bizkarra beti mokorretik urtengo, hor, bizkarra zuzen, venga, gertu, 30-ko oso astiro, hainkak zabaldu, esku mokorrera, gertu, 3, 2, 1, guazen. Astiro, bat. 2, mantendu sorbalda horrek. 3, lau, ezin bada, hor, bost, sei, zazpi, alba da, berarte, zortzi, bederatzi, eta azkena. Askatu apur bat, alegindu, bizkarra beti zuzen, indar guzti edo gure gorputzeko indar guzti, horpo horretara, gertu, hemendik eta ona. Hau, nahiko eta sobera, guazen, bat, 2, 3, alba da, berarte, lau, bost, bizkarra zuzen, guazen, zazpi, zortzi ezin bada, nahiko eta sobera. Azkena, oso ondo, askatu horra apur bat, eserialdi hori eta sorbaldak luzatzeko lan hau,
batera. Bale, alegindu, batera. Heldu, batera. Eskatu apur bat, nahi da benak, ultrago bat, eta 3 eta azkena. Hainkak zabaldu, puntak beti kanporantz, belaunak beti kanporantz, vertikala zuzen, eta ipurdi xasatzerunz, guazen. Hau, nahiko eta soberan, bat, erdibidera, 2, guazen, 3, hor, 4, nahi da benak, berarte, 5, nahi da benak, bera. Bestelan, 7, hor, 8, 9, 10, oso ondo, gorputz eta harima onbiga ariketa honek eitzen, bizkarra beti zuzen, indarra hainketan, eta sorbandan lana. Bale? Gaurko ariketi, azken ariketi, xango da. Eserialdi hori, bardin, gehi bultzada bat. Honein dugu, luzatze lan hori, honein dugu bultzada. Ez nekaxa bat egiko ganean, ego duen ariketa bardine, eta erabiltzen dut. Indar hori, hainken indar hori, sorbaldakin gora botateko ez nekaxa hori. Nik engot, bape barik. Jarriko nagolan, zeo zer bultzatzen egon ganintzen moduen, dengot. Serialdi bat, eta bilatu bultzada hori. Nion gona hemen, dengot. Serialdi bat, eta bukaera horretan, inertzi hori erabiliz, bultza. Hemen egonaz, alba da, berarte ezin bada, erdikin, nahiko, bat, 2, edota, bat, 2. Bultzada hori erabili, bale? Venga, beste 3 amarreko oso astiro, ezin da benak 10, nik 10 etxoeten denporan, 5. Baina beti niaz batera hasi. Gertu, hainkak zabaldu, puntak beti kanporantz, bizkarra beti zuzen, kolpe horrei, zeo zeukiko handu morun, hartu arnazi, bizkarra zuzen, guazen. Bat, 2, 3, 4, 5, alba da berarte, 6, oso ondo, 7, bat, 2, hori da, 2 azkena, 9, bat, 2, venga, eskatzen dut, ultrago txiki bat, zelan ez, ure ez da aukera bat, behar bat baino, hasi geran ure, ardura gabe. Venga, bigarna, berriz puntu horretan, kolpe horreri, eta bultza, guazen. Bat, 2, 3, 4, berarte aldabenak, 5, 6, bestelan, 7 erdidi bat, 8, 9, 10 eta azkena, oso ondo, askatu, ur botella bateaz bagabiz, geixe igarriko, beste lan behi garten da, Ixo bai behi garten da. Venga, guazen. 3 eta azkena, kolpe hor, bizkarra zuzen, guazen. Bat, 2, 3, 4, aldabenak, berarte, hor, guazen. Bat, 2, azkena. Oso ondo, venga, askatu, hainkak eta askatu, ariketa guzti hauek, erdibidera arte, laguntzakin, zilatik, aulki hori erabiliz, beti laguntzakin enbi bada, beti laguntzakin. Eta honengo buena da, apur bat lasaitasun egoera, luzatzen hasikoaz, goitxik eta berarte, venga, askatu, eskuk ipini kokotin, hortik eta gora, hartu lasai eta bota luze. Hartu oso astiro, bota luze, hartu arnasa, oso ondo, esko bat atzetik, besti goitxik, helduta. Venga, hartu arnasa, berriz buelta. Oso ondo, biribildu hor. Hartu eta arnasi atzerantz,
eskulepora eta venga, vuelta. Hartu arnasi, venga, bizkarretik kolpe, hortik eta gora. Oso ondo, venga, lodixe goitxik, eta berantz. Beti bizkarra zuzen, arnasketa hartu lasai eta bota luze. Hartzot arnasa, heldu eta oso ondo, askatu, hainkak zabaldu apur bat, esku mokorrin jarri, hartzot arnasi eta batekin gora, hartu hor, eta luze goitxi. Oso astiro. Venga, besterantz, bota luze, hartu arnasa, oso astiro. Oso ondo, venga, askatu hor, bezuk askatu. Betiko lez, nahi bada, ulki baten laguntzakin, mai baten laguntzakin, hainkak, bale? Kolpe hor, oso astiro, beti vertikaltasun hori mantentzen. Bale, aldatzen dut. Bizkarra beti zuzen, mai batei kolpe inde, hormara, egon hor. Beti lasai eta luzatzen, hainka hori luzatzen. Oso ondo askatu. Gurutzatu eskerra aurretik eta bizkarra oso zuzen, bultza hor, ipurdi hori atzerutzekarri eta atzeko alde hori luzatzen. Venga, hartu arnasak orantz. Ba. Oso ondo. Venga, askatu eta betiko modu. Bi arnasketa, hainkak batu, batera, hartu arnasak orantz. Segi hartzen, eutzi, ba. Astiro, astiro, biribiltzen gora, astiro, biribiltzen gora, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, ba. Oso astiro, hau zuek eskerrik asko eta hurren arte. Behin Inigorekin gorputza mugitu eta gero gorputzari begira jarriko gara mindfulnessaren bitartez. Meditatu egingo dugu. Beti bezala, beharko dugun gauza bakarra, aulki bat, esterila bat edo bankua izango da. Bizkarra tente dugula eseriko gara, baina inungo tentsiorik gabe. Oinarri sendo bat ezarri oinak eta ipurdiaren artean, triangelu bat eginez. Eta gogoratu, lesiorik baduzu, jar zaitez eroso. Goazen ba elkarrekin, lasai eta goxo meditatzera. Meditazioaren unean barneratzen gara orain arreta kontzientearen espazioan. Beti bezala, eseri eroso, bizkarra zuzen duintasunez eusten zeure buruari. Begiak itxi, eta hurrengo minutuetan ez mugitzeko agindu emango diozu zeure buruari. Lasaitasunak eta erlaxazioak betetzen dute zure gorputza eta baita zeure burua ere. Atsedena eta intimitatea sentitzen dituzu. Praktikarekin errazago egingo zaizu arreta arnasketara eramatea. Gozatu arnas prozesuan murgiltzeak ematen dizun sentsazio atsegin hori. Arnasa hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Arnasa botatzen duzun bakoitzean, joan askatzen gorputzeko tentsioak.
Egin ezazu bat zure arnasketa prozesu naturalarekin. Noiz hasten zaizkizu pentsamenduak? Arnasa hartzean, botatzean, arnasa hartzearen bukaeran, arnasa botatzearen bukaeran, pentsamenduok egin behar dituzun gauzei buruzkoak dira? Edota nolakoa izan beharko zenukeen ingurukoak? Konturatu zaitez, pentsamenduez ohartzen zarenean, erreakzionatu egiten duzula. Arnasketara itzuliz, edo pentsamenduen prozesuari lotuz. Egin beharrekoen inguruko pentsamenduei lotzen zara gehiago? Norbaiti deitu behar diot. Ariketa gehiago egin behar dut. Ez dut halako mandatua egin behar dudala ahaztu behar. Erreparatu pentsatzen jarraitzera bultzatzen zaituen indarrari. Ahal duzunean, bueltatu arreta arnasketara. Har ezazu atsedena arnasketan.
arnasa botatzean, birikak erabat ustuz gero, lasaitasuna areagotu egiten da. Nolakoa izan beharko zenukeen inguruko pentsamenduak agertzen zaizkizu gehiago? Lodieginago, zahartuta nago, zorrotzegia naiz, ez dut ezertarako balio. Erreparatu pentsamendu horiei heltzeko erabiltzen duzun indarrari. Ahal duzunean, bueltatu arreta arnasketara. Har ezazu atsedena arnasketan. Arnasa botatzean, birikak erabat ustuz gero, lasaitasuna areagotu egiten da. Praktika ezazu astean zehar, egunean hainbat aldiz, minutu batzuk bakoitzean. Ohetik jaikitzean, ezer egin aurretik, gorde minutu batzuk eta konturatu nola berehala lotzen zaren egitearekin. Orain, begiak ireki eta hasi poliki mugitzen. Zer moduz joan da gaurkoa, geroz eta hobeto, ezta? Gorputzaldi on horrekin jarraitzeko, lasai emango diogu amaiera gaurko saioari. Hurrengoan ere, hemen elkartuko gara. Adin berri saioan. Eskerrik asko.